Gaurkoan, angelu zorrotzen arrazoi trigonometrikoak zein diren eta triangelu zuzenak hauekin nola ebazten diren ikasiko dugu. Triangelu zuzen baten angelu zorrotzaren arrazoi trigonometrikoen definizioak eta hauei dagozkien laburdurak honako hauek dira. Demagun, adibidean daukagun triangelu zuzen hau daukagula. 80 graduko angelu bat dauka beraz, eta beste bi angeluak zorrotzak dira. Hau da, 80 gradu baino txikiagoko angeluak izango dira. Arrazoi trigonometrikoak definitzeko alfa angelu hauxe hartu da. Oinarrizko arrazoi trigonometriko hauek sinua, kosinua eta tangentea dira. Eta triangelu baten angelu taldeekin honela definituko genituzke. Alfa angelu honen sinua, honen aurrez aurreko katetoaren luzera zati hipotenusaren luzera eginda lortuko genuke. Kasu honetan, A aldea zati C aldea. Alfa angelu berdinaren kosinua definitzeko, angelu honen ondoko katetoaren luzera zati hipotenusa egin beharko dugu. Kasu honetan, B zati C. Eta tangentea aldiz, alfaren tangentea, angelu honen aurrez aurreko katetoaren luzera, zati alfaren alboko katetoaren luzera egin beharko genuke. Kasu honetan, A zati B. Modu honetan, 3 arrazoi trigonometrikoen balioak lortuko genituzke. Oraintxe ikusi ditugun oinarrizko arrazoi trigonometriko horiek alderantzizko arrazoi trigonometrikoak dituzte. Alderantzizko funtzio hauek funtzio trigonometrikoen ekintza deuseztatzen dutenak izango dira. Batuketaren aurkako eraiketa kenketa da. Kenketarena batuketa. Biderketaren aurkakoa zatiketa da. Sinuaren alderantzizko funtzioa arkusino izango da. Ark sin adierazten da. Kosinuaren alderantzizko funtzioa arkukosinu izango da, ark kos adierazten da, eta tangentearen alderantzizko funtzioa arkutangente da, ark tan adierazten da. Eta oraintxe ikusitako alderantzizko arrazoi trigonometrikoiek non eta nola erabiltzen diren ikusteko, honako adibide hau ikusiko dugu. Demagun, alfa angelu hau kalkulatu nahi dugula. Ikusi dugunez, bi katetoak erlazionatzen dituen oinarrizko arrazoi trigonometrikoa tangentea da. Beraz, tangente alfa berdin, aurkako katetoaren luzera 5, zati alboko katetoaren luzera, moduan adieraziko dugu. 5 zati 12. 5 zati 12, 0,42 da. Eta orain, nola askatuko dugu alfa angelu hau? Orain arte, 1000 bider ikusiko zenuten moduan, eraiketa bat berdintzaren alde batetik bestera pasatzerako orduan, beti bere aurkako eraiketa egin behar dugu. Orduan, alfa bakarrik usteko, tangentea beste aldera pasa behar dugu. Oraintxe ikusi dugunez, tangentearen aurkako eraiketa arkutangente da. Horregatik, alfa angelua kalkulatzeko, berdin, arkutangente 0,42 egin beharko dugu. Hau, kalkulagailu bidez egiten da. Kalkulagailuan arkutangente 0,42 jarri eta bertan agertuko zaizue alfa angeluaren balioa kasu honetan 22,72 gradu dela. Angelu baten sinua, kosinua eta tangentea ez dira balio askeak. Azken batean elkarrekin erlazionatuta daude. Erlazio hauei funtsezko erlazio trigonometrikoak deitzen zaie. Hemen daude bi erlazio hauek. Batetik, angelu baten sinuaren karratua gehi angelu berdinaren kosinuaren karratua berdin bat izango da beti. Bestetik, angelu baten tangentea angelu honen sinua zati angelu berdinaren kosinua izango da. Modu honetan, adibidez, angelu baten sinua ezagututa kosinua kalkulatuko genuke, eta berdina gertatuko da kasu honetan. 3 balio hauetatik 2 ezagututa, bestea kalkulatzeko gai izango ginateke. Adibidez, demagun, kosinu alfa 0,73 dela, eta sinu alfa eta tangente alfa eskatzen zaizkigula. Kasu honetan,
Sinua kalkulatzeko, sinua eta kosinua erlazionatzen dituen erlazio trigonometriko erabiliko dugu. Sino alfa berbi gehi kosino alfa berbi berdin bat. Sino alfa guretzat ez ezaguna denez, sino alfa moduan adieraziko dugu, berbi gehi, eta kosino alfaren ordez 0,63 jarriko genuke. Berdin bat. Orain, ez ezagun bakarra izan da, ekuazio baten moduan ebatziko genuke. 0,63 berbi berdintzaren beste aldera kentzen pasako genuke hemen batzen ari delako, bat ken 0,63 berbi 0,60 da, jarraian, sinu alfa berbia askatzeko berbiaren aurkako eraiketa egingo dugu bestaldean, hau da erroa, eta azkenik, honen emaitza adieraziko genuke. Sinu alfa berdin 0,777. Behin kosinuaren balioa ezagututa eta sinuaren balioa kalkulatuta, tangenteari dagokion erlazio trigonometrikoa erabiliko dugu tangentearen balioa kalkulatzeko. Esan dugunez, tangente alfa, angelu honen sinua, kasu honetan 0,78 zati, angelu honen kosinua, kasu honetan 0,63 izango da. Zatiketa hau eginda, badakigu, alfa angeluaren tangentea 1,23 izango dela. Orain arte ikusi ditugun arrazoi trigonometriko hauek angelu zuzenen ebazpenetan erabiltzen dira. Zer da hori? Azken batean, triangeluaren elementu ezagun batzuetatik abiatuta, aldeak eta angeluak kalkulatzea izango da. Kasuaren arabera, honako erlazio hauek erabili beharko ditugu. Batetik, gogoratu, triangeluaren barne angeluen batura 180 dela. Horrela, hiru angelutatik bi ezagunak direnean, hirugarren angelua kalkulatzeko hauxe egingo dugu. 80 hiruki zuzena izan da, beti bat 80 graduko izango delako, beste angelua eta falta zaigun hori 180 izango da. Bestetik, eta ahaztu gabe, Pitagorasen teorema daukagu. Pitagorasen teoremako bideoan azalduta daukazuen moduan, hiruki zuzenetan hiru aldeak erlazionatzen dituen teorema da. Modu horretan, hiru aldeetatik bi ezagunak direnean Pitagorasen teorema erabiliko dugu. Kateto karratu gehi kateto karratu berdin hipotenusa karratu. Eta azkenik, oraintxe ikusi berri ditugun arrazoi trigonometrikoak dauzkagu. Zein kasutan erabiliko genituzke? Adibidez, triangeloren alde bat eta angelu zorrotz bat ezagunak direnean, edo triangeloaren hiru aldeak ezagunak direnean. Jarraian, triangelu zuzenen ebazpenen adibide desberdinak garatuko ditugu. Adibide honetan, hipotenusa eta kateto bat ezagunak dira. Hipotenusaren balioa 8 da eta kateto honen balioa 5 metro dira. Beste katetoa eta angelu zorrotzak ez ezagunak dira. Gogoratu, triangeluen ebazpenean falta zaizkigun datu guztiak kalkulatu behar ditugula. Hasteko oraintxe ikusi dugunez, Pitagorasen teoremarekin falta zaigun katetoaren balioa kalkulatuko genuke. Kateto karratu, 5 berbi, gehi, beste katetoaren karratua, b berbi, berdin, 8 berbi. Hemendik, b katetoa askatuko genuke, eta honen balioa izango genuke, kasu honetan 6,245 metro. Dagoeneko, hiru aldeen balioa kalkulatuta dauzkagu. Jarraian, arrazoi trigonometrikoren bat erabilita alfa edo beta kalkulatuko genuke. Nire kasuan, alfa angelua kalkulatzea erabaki dut. Eta horretarako, alfaren sinua aplikatuko dut. Sinu alfa, ikusi dugunez, aurkako katetoaren luzera 5 zati hipotenusa da. 8 orduan. 5 zati 8, 0,625 atera zait. Gogoratu, alfaren balioa kalkulatu nahi dugunez, sinua beste aldera aurkako eraiketa egiten pasako genukeela. Hau da, alfa berdin, arku sinu 0,625 egingo genuke kalkulagailuan. Honen balioa, 38,78 gradu da. Behin, angelu hau ezagututa eta hemengo hau 80 gradukoa dela jakinda, hirugarren hau kalkulatuko dugu, izan ere, jakina da, barne angeluen batura 180 dela. Orduan, 180 ken 80 ken alfa angeluaren balioa, 38,78,
beta angelua kalkulatuko genuke, 51,32. Hurrengo adibide honetan, kateto bat eta angelu zorrotz bat dira ezagunak. Bide batez, angeluetako bat ezaguna denez, bestea kalkulatzea, barne angeluen batura bidez egingo genuke. 180 ken 80 graduko angelua, ken ezaguna den 41 graduko angelua, falta zaigun angeluaren balioa lortuko genuke. 49 gradukoa da beta angelu hau. Orain, adibidez, 41 graduko angeluaren sinua erabiliz, hipotenusaren balioa kalkulatuko dugu. Sinu 41, aurkako katetoaren luzera, lau, zati, hipotenusa adierazi beharko genuke. Kasu honetan hipotenusaren balioa ez ezaguna denez, C letraz adieraziko dugu. C zatitzen daukagunez ezaguna beste aldera bidertzen pasako genuke, eta sinu 41, beste aldera, zatitzen pasako genuke. Ondorioz, C-ren balioa lau zati sinu 41 izango da. Hau kalkulagailuz egingo genuke, eta honen balioa 6,087 metrokoa izango da. Azkenik, beren balioa nik arrazoi trigonometrikoen bidez kalkulatzea erabaki dut. Dena den, kateto bat eta hipotenusaren balioa jakinda, Pitagorasen teorema aplikatzeko aukera ere izango genuke. Kosinu 41 erabilita, badakigu alboko katetoaren balioa B, guretzat ez ezaguna dena, zati hipotenusa egin beharko dugula. Dagoeneko hipotenusaren balioa kalkulatu dugunez, hemen adieraziko dugu 6,087. B balio ez ezaguna kalkulatzeko, 6,087 berdintzaren beste aldera bidertzen pasako genuke. Ondorioz, kosinu 41 kalkulagailuz egingo genuke, bider 6,087 beren balioa lortuko genuke, 4,601 metro. Azken adibide honetan, bi kateto dira ezagunak. Bata 12 metrokoa eta bestea 9 metrokoa. Hipotenusa kalkulatzeko Pitagoras erabili dugu. Kateto karratu 9 berbi, gehi, beste katetoa berbi, 12 berbi, berdin, hipotenusa berbi. Kasu honetan, 81 gehi 144, kateto berbi. Kateto berbi, 225 izango da. Berbiduraren aurkako egingo dugu berdintzaren beste aldean, hau da, errokarratua, eta modu honetan, C hipotenusaren balioa lortuko genuke, 15 metro. Behin, hiru aldeen balioak ezagututa, nik alfaren tangentea erabili dut, alfaren balioa kalkulatzeko. Tangente alfa, aurkako katetoaren balioa 9 zati, alboko katetoaren balioa 12 izango da. 9 zati 12, 0,75 da. Ondorioz, alfa angelua askatzeko, tangentearen aurkako eraiketa egingo dugu berdintzaren bestaldean. Arku tangente. Alfaren balioa 36,87 gradukoa dela ikusiko genuke. Azkenik, triangeluen barne angeluen batura 180koa dela jakinda, eta beste bi angeluak dagoeneko ezagunak direnez, beta angelua kalkulatuko genuke. 180 gradu, ken 80 graduko angelua, ken alfa angeluaren balioa 36,87, beta angeluaren balioa izango litzateke, 53,13 gradu. Orain, ekin lanari, hurrengora arte.